Oraingo honetan askoz ere realistagoa den adibide aztertuko dugu, oszilladore harmonikoa eta bere adierazpena bat biren ka x karratu. Oso ezaguna, zer esanik gabe. Eta piloa daldiz erabiltzen dana ba, fizikan. Kasu honetan, derrigorrez energia ba, positibo izan behar da, eta daukagun energia potentziala, oda, infinitorantz doanean, orduan beti, ba, egoera lotuak izango ditugu, eta klasikoki, ba, tarte honetan mugituko da partikula. Hementxe daukagun oszilladura harmonikoa, mekanika klasikoan, pio bat aldiz, aztertu dugu, eta ba, nahi gabe nola ez, hau erlazionatzen dugu zerekin, ba, malgukiarekin, ez? Goratzen bat dugu, hau eramaten gaitu nola bait batxirokoko garaietara, edo fizikan hasi zineten garaietara, non oszilatzaile osziladore bat izan da, oda, masa bat eta masa hori osziladore batera lotuta egonik, ba, luzatuta ez badago, orduan ez dago inolako indarrik, ez? Baina bere oreka pozizio horretatik luzatzen badugu, hau dugu solua nola bait. Eta hementxe lotuta, hormara daukagu lotuta, ba, gure osziladorea, eta kasu honetan, ba, luzatuta badago, bere oreka pozizio honekiko, eta luzapena x distantzian badugu, x badugu, orduan bere gaineko indarra, masaren gaineko indarra, f indarra, da luzatutakoaren aurkakoa eta luzatutakoaren proportzionala, minus kx dugu. Beraz, honekin lotutako energia potentziala da osziladore harmonikoari dagokiona. Eta hauze, deitzen dugu Hooke-en legoea. Ez dakit, ba, noizbait ikusti duzuen Hooke, mentxe dugu Hooke bera, hau dugu, jarriko dugu mentxe eskuinean, hau da Hooke legea, hau dugu Hooke, eta ikusten duzuenez, da Newtonen garaikoa oso zientzilari ezaguna, hemetxe daukagu nola ez, bere malguki famatua da malgukien gatik, baina hainbat arlo diferenteetan lan egin zuen zientzilari bezala, nahiko polemikoa, dirudienez, nahiko polemika zeukan ba, Newtonekin, dirudienez, ideiazko ukurritzen zitzaizkion, baina gero falta zitzaion, hori da, diotenez, behintzat, aurrera eramatea, hementxe daukazue zenbat arlo diferenteetan lan egin zuen, ba, ez dakit, fizikariaz gain, baita geologian, edo arkitekturan, edo, bueno, izatez egia da, garai horretan, zientzia hasi zen garai horretan, ba, zientzilarien arloak, ziren horren espezifikoak, eta, ba, asko zere zabalagoak ziren, eta arlo diferenteetan lan egiten zuten ere, ez? Bueno, eta esan dugunez, mekanika klasikoan, hementxe daukagun ba, indar honekin, daukagun higidura, honi dagokion higidurak duen adierazpen orokorra, ba, ezagutzen dugu, ez? Da, x, da berdin, a bider sinu omega t gehi fi. Non hemen txagertzen diren, a eta fi hauek, a eta fi, hauek dira ba, parametroak hasierako baldintzenpean jar ditzakegun parametroak. Hau izango litzateke amplitudea eta hau hasierako fasea, ez da goratzen duzunez. Eta oso interesantea da hemen txagertzen den omega hori, omega guk ditugun malgukiak dituen ezaugarrien funtzioan daukagu. Omega hori da erro kasati m. Beraz, malguki honekin lotutako higidura oszilatzailea dugu, eta honekin lotutako periodoa, higidura oszilatzaile horren periodoa, hau maiztasuna dugu, periodoa bi pi zati omega izango dugu, hau amplitudanin independentea dugu. Nahiko bitxia da, ez? Eta bakarrik da, agertzen da, osziladoren K berreskurapen konstantea izango litzatekena eta masa, ez? Udan, hau da mekanika klasikoan duguna. Eta osziladore harmonikoa edo higidura osziatzailea hau nolabait aztertzeko, ba,
malgukiaren adibidea erabiltzen dugu, baina argi dago fisikan ez ditugu malgukiak, horrelako ez ditugu gure inguruan ez daude horren beste malgukiak, baina malgukiaren irudi hauze eta daukagun energia potentzial hau oso importantea da beste arrazoi batengatik, ez? Hau da. Zein da arrazoi hori? Segurazki ja ezagutzen duzue, baina adibidez, demagun partikula baten gaineko energia potentzial bat edozin bat dugula. Ez que normalean energia potentzialak izan dugu duen forma oso komplexua izango da halako gauza bat. Eta dakizuen bezala hau izango litzateke, energia partikularen gaineko energia potentzialaren irudia X-en funtzioan. Normalean partikulak energi minimora joateko joera izango du. Zergatik, ze energi minimonetan, beraz, hementxe joera izango du, beraz, zen eta energi minimonetan, bai, energia zinetikoa eta energia potentziala zero direnez, orduan, honen gaineko partikula hementxe badago, honen gaineko indarra zero izango dugu. Energia potentzialaren minimoa dugulako. Eta bere abiadura zero badugu, hortxe geratuko zaigu. Orduan, ze gertatzen da? Ja, honen inguruan daukan desplazamenduak txikiak badira, orduan hementxe daukagun energia potentzialaren Taylorren garapena egin dezakegu puntu honen inguruan. Puntu horri adibidez X0 deitzen badiogu, oreka puntu horri X0 deitzen badiogu, egin dezakegu energia potentziala honen garapena. Printzipioz energia potentziala oso zaila izan daiteke. Baina honen inguruan duen adierazpena Taylorren garapena egiten badugu, izango genuken VX0, hori balio hau izango litzatekena, VX0, gehi Uberen X-eiko derivatua X0an ordezkatuta, bider X-X0, gehi bat diren bigarren derivatua, X0an, X-X0 karratu, gehi, gero beste orden altuoko termino batzuk izango genituzken. Ze gertatzen da? Kasunetan puntu berezia dugu, energia potentzialen minimoa dugu, hori dela eta orduan, hementxe daukagun ekarpen hauze, zero dugu. Eta bakarrik geratzen bagara, bigarren ordeneko ekarpenekin, orduan, hau dugu, hau izango genuken azken finean dauko konstante bat, zenbaki bat azken finean izango dugulako, honi K deituko diogu, beraz, V-ek duen adierazpena, hurbilketa hori kontutan hartzen badugu, zero dugu, zera dugu, V da V0, hau izango litzatekena, gehi, bat biren, K dituko duguna, baina K hause dugu, K X-X0 karratu. Eta zer esanik ez, eramaten badugu eta aldatzen badugu, jatorria jartzen badugu, aldatzen badugu jatorria eta jartzen badugu X0 puntuan, eta honi deitzen badiogu, X', V bera, eta baita honen inguruan, hau da, V0 horren inguruan jartzen badugu jatorri berria, orduan V' geratuko litzaiguke bakarrik hori, bat biren KX' karratu. Beraz, kasu horretan, hurbilketa honekin egiten ari garena da, baldin eta hemen jatorria jartzen badugu hemen, jatorria jartzen badugu, jatorri berria jartzen badugu, duzi da zuek beltzarekin markatzen daukagun jatorri berria, hori V' izango litzateke, eta hau X' izango genuken, eta Taylorren garapena egiterakoan, hemen txegingo genukena da hau ordezkatu hemen txe daukagun parabola honekin. Pixka bat hemen txe joan zaigu, bai? Orduan, hurbilketa hause kontutan hartzerakoan, daukagun partikula honek ikusten duen energia potentziala, potentzial harmonikoa dugu. Hurbilketa honetan, baliagarrian adana, baldin eta partikula ez bada oreka pozizionekiko asko urruntzen. Baina hori bai,
hurbilketa harmonikoa dugu. Orduan, malgukiarako garatutako tresnerio osoa, hementxe daukagun guzti hauz eta ondorio guzti hauek, zer esanik ez, aplikagarriak ditugu ere gure kasu honetarako, hau da, partikula oreka posiziotik hurbil dagoenean eta horren inguruan oszilatzen ari denean. Non kasu honetan, ba hementxe agertzen den K hori, ba energia potentzialaren bigarren derivatua x0 puntuaren izango genukeen, bai? Baina, orduan, daukagun tresneria oszilatzaile harmonirako daukagun tresneri osoa aplikagarria dugu, ba edozein kasutan non partikula oreka puntuaren inguruan oszilatzen edo mugitzen ari den. Eta hori da fisikan daukagun askotan gertatzen zaigun egoera. Eta hori da lata, orduan guretzat oszilatzaile harmonikoaren eredua da zer esanik ez, erreferentzia handi bat, hainbat fenomeno azaltzeko, bai mekanika klasikoan, eta zer esanik ez, mekanika kuantikoan. Ze adibidez, dakizuen bezala, atomoak, sistema solido batean edo material batean, atomoak ditugu, hauek izan daitezke atomoak, eta atomo horiek daude oreka posizio batzuetan. Baina, karo, hoiek ez daude geldik. Hauek daude, nolabait, mugitzen, oszilatzen. Ze dakizuen bezala, partikula bat ezin da geldirik egon, ez? Ze geldirik egongo balitz, ordan bere posizioa erabat ziurtuta egongo litzateke, eta horrekin, ba, ezin izango genuken bete Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa, ez? Ordan, danak, partikula guztiak egon behar dira mugitzen, oszilatzen, ez? Orduan, danak daude nolabait, horren inguruan, oreka posizioaren inguruan mugitzen, eta atomo bakoitzak ikusten duen energia potentziala oreka posizio baten inguruan dagoenez, ba, oszilatzaile harmonikoari dagokiona dugu. Ba, bakoitzak ikusten duen energia potentziala oszilatzaile harmonikoa. Beraz, partikula bat oszilatzaile harmonikoa baten daukan ezaugarri kuantikoak aztertzea ezinbestekoa dugu hainbat fenomeno ulertu alizateko. Orduan, emetik lasterrera daukagun erronka zein izango da? Ba, aztertzea, zeintzu diren energia potentzial honi dagozkion autobalioen balio hori, ze dakigunez diskretizatuta izango dugulako, ze egoera lutuak ditugulako, orduan oso interesante izango dugu, balio diskreto hiek ateratzea eta egoera hoiei dagozkien autofuntzioak. Beraz, guretzat oso erreferentzia handiko adibidea daukagu hauze eta arreta handiarekin eta zehaztasun handiarekin aztertuko duguna.